baina basogintza igual ezain beste eta niko genuke jakin aber zergatik buru zuen basogintzarekin eta Bale, arratsalde on danoi. Egia esan, baserri mundua beti eduki du lotura basogintzarekin, ez? Eta beti landu dugu gaia, baina egia da azkeneko urteetan baldintzak igual aldatu direla eta aukera eman digu igual gehiago sakontzeko, ez? Eta baldintza horiek dira, adibidez, pinuak ja ez daukala hainbeste errentagarritasuna, forestalistak igual ez daukatela hainbeste indarrik, gizartean ere aldaketa bat egon dela kulturala eta orain ja baso jabeak igual gara gazteok igual hirietan bizi garen, egon dira hor aldaketa batzuk eta baldintzatzuk aldatu dira eta horrek egin du igual berriro lanketa hori egitea posible izan dela eta sobre todo igual adibidez bideoa lehenengoko 15 egunetan 1000 bisualizazioak zituen. Orduan jendeak gustora ikusi zuen bideo eta bueno, ni ustez san pizka bat ere hori baldintzak aldatu direnez aukera ikusi dugu halako gauzak lantzeko, ez. Eta gero nekazaritza eta betzatzen ikuspuntik jaken mendian edo landagunen mendi inguruan ematen diren sektoreak dira basogintzarekin duzu egon daitezkeelako sinergiak edo iztegiren batzutan basogintza eta beltzantza sartza ganadua Beti egon da talka bat, eta hori dana dakizu, azkenean forestalistak beti esan dute basoa egurra egiteko dela bakarrik, ez? Eta gu beti zeinetxe dugu basoak funtzio diferentea dituela. Azkenean izan daiteke egurra egiteko, egurra ekoizteko, animaliak egoteko, elikadura ekoizteko, hasialdirako espazioak egoteko, kontserbazioariko espazioak egoteko, funtzioa desberdina dauka, eta beti egon da talka hori, azkenean beti esan dute, landaketa berriak egin direnean, ezin direla animaliak sartu, animaliak landara berriak jaten dituzte, baina gu beti esan dugu, basoak, depende pizka zelako den ditxidea eta zelako egoeratan, oso espazio politak izan aldirezela animaliak aukitzeko eta elikagaiak ekoizteko, eta beti defendatu dugu silbo pastoral hori esaten dana, azkenean uztartzea, basogintza eta animaliak, eta azkenean basoa Euskal Herriko historian, baserriaren parte izan da, eta baserria izan da guretzako eredu agroekologikoena, ekoizten ziren bertako elikagaiak, basoa erabiltzen zen energia sortzeko, egurra lortzeko altzairuak egiteko, beste gauza batzuetarako, azkenean sinergia horiek oso interesgarriak esan dira eta azkeneko azkeneko urteetan apurtu egin dira. Eta esan dute, basoa lurra ekoizteko, zura ekoizteko, lurra materia prima ekoizteko, eta orduan industrializazio hori guretzako kalte egin dugu, ez? Azkenean da dibertsifikazioen kontrakoa, kasi, ez? Hori da, bai. Mendia egurrerako, besti ez dakiz zer, da... Bai, nekazaritzan izan da espezializazio edo intensifikazio hori basoan ere eman da, ez? Eta gero ere, basogintza lobiak indar handiak dute, eta nekazaritzan bezala, azkenean ez da Euskal Herrian bilatu egurrezko, kalidadezko egur bat, baizik eta materia prima merkea, azkenean zertarako, igual papera egiten salako, baina hemen materia prima merkea nekazaritzan bezala. Eta zentzu horretan nekadibidez buruan deko ze ekarpen alditu egin edo sektorean, ikusi hor lan indo bat... Ni ustez bideoan ikusi alda edo bintzat somatzen da, basogintza iraunkorrari buruzko ikuspegi desberdina duzela, eta ni ustez, adibidez dugu, kontserbazioarako basoak izan daitezkela. Gero beste batzuk, gestioa sostengarri egiten dugunak. Baserritarrak ere zelako gestioa egiten duen basoarekiko. Udaletxeak ere zelako baso publikoak gestionatu dituen, ez? Orduan, da ikustea, zelako ikuspegi desberdina duzen baso iraunkor bat lantxerako edo erekitzerako orduan, eta ni ustez danon artean sortu edo ereki behar ditugu baldintza edo inarri sendo batzuk, ez? Eta hori da kostatzen zaigun askotan herri honetan. Igual alternatibak erekitzen dizgunean bakoitzak ikusten ditugu gure ikuspuntutik bakarrik, ez? Eta henek egin du ejerzizio hori, esatea, ikusiko dugu 6 ikuspuntu zen, eta seguramente hemen, bideo honetan baserri gintza puntutik, igual gutxien atera dana, ez? Baina nahi genuena espazio hori zabaldu, eta bakoitzak planteatzea bere ikuspegitik zelan ikusten duen basogintza iraunkorra, ez? Eta azkenean danak dira beharrezkoak, bakoitzak lan egingo du bere arloan, baina ikusten dugu dana dira beharrezkoa basogintza iraunkorra zabaldu nahi badugu Euskal Herrian. Eta gero, bailanaldi aldaketekin eta lan adibidez ere bai, garatzen dena baserria bere garaian dute izan, orain mendiaria kantatzen dute bai, horre aprobetxatu behar da igual momentu bai.
Ba, gero eta jende gazte gehiago dago, ba hori, ba, igual etxean heredatu dutela, baserri, bueno, ez dakit baserri, edo behintzate baso zati batzuk, eta horrekin ez dakitela oso ondo zer egin, ez, orduan etxe digute eta esate dute, baserri egite dut pinudi honekin, ez, ba, bota eta gero zer sartuko dut, ez? Ja. Orduan beti da galdera hori, zer sartuko dut, ez? Eta orduan, bueno, hori da, ba, daukagun, ez da bai dauen pizkat mai gainean, ez? Igual ez da zer sartu da, igual etxe behar da basoa filmaz ateratzen, edo, bueno, hor da pizkate daukagun debateaz. Bai, hor debate dago ere, bai. Gero, bueno, sindikatu moduan ere bai, eta igual laitorri ere galdetuko dio gero, baina. Jara asko, akitsi hitz egiten da, basogintzaren sektorean ematen diren lan baldintzei buruz ere bai, nahiko lan prekarizzatua da, arrazaizatua ere bai, ez dakit, zeo zerra izate horren, gero igual... Bai, ba, jakin ezazue, basogintza lanak, seguramente Euskal Herrian sektorenik zeinkortasuna handia egongo dan sektore izango da. Osea, ez dakit urtean 3 edo 4 biltzen diren, eta ez da inbeste jente lan egiten ibiltzen mendian. Horren azkenean baldintza, nigo garatzen oso indela, basogintza ikasi nuen indela urte asko, eta nintzen hor baso lanak egiten, kuadrilla batekin, baso zeinak lanak egiten, eta ni ustez baldintzak okertu egin dira. Eta indela 25 urte eta ona okertu egin direla. Osea, azkenean, adibide batzuk ipintzarren, indela gutxi egon ginen basoan, gauza batzuk ikusten, eta kuadrilla bat zegoen lanean, eta kuadrillak desbrozadorari gasolina botatzeko ez ziren geratzen. Etortzen zen ugasa bat, eta martxan zabaltzen ziren tapoia eta gasolina botatzen ziren. No parar. Eta gauetan, con las luces del todoterreno, han lanean, orduan azkenean baldintzak oso txarrak dira. Euskal Herrian daukagun orografia gatik ere aldapa handiak, euri asko, umeltasuna, orduan baldintzak oso txarrak dira. Eta, bueno, sindikatuen artean ere, beti, saiatu gara horre kanpaina egiten, hori daukagu kanpaina bat martxan salario minimo baten inguruan, eta horretaz aparte, beti olako hildakoren bat edo dagoenean, ateratzen gara eta salatzen dugu, baldintzak mejoratu behar direla, hobetu behar direla, eta egia esan, ez dago kontrolik oso zaila da kontrolatzea, azkenean, enpresa batetara joatea erreza da, baina mazora ez daki zelekutara joatea vigilatzera zelako lanak egiten diren eta zelan egiten diren ez da erreza. Ulertzen dugu, baina baldintza batzuk jarri dira eta eskatu ditugu askotan, baldintza horiek aldatzea, baina... Nafarroan adibidez egin dute... Bai, egin dute bako protokolo bezalako bat, eta gauza batzuk aldatu aldira, baina... horretarako borondatea behar da, alde guztietatik, eta horretan ere agabiz burrukan, ez? Bale. Bueno, harintxo ditugu, ondo? Bai. Venga,